Txano gorrotxo eta misterioa. Bazen behin Txano gorrotxo. Egun batean bere amak deitu zion amonaren etxera joateko. Bitartean bere amak txoriak hiltzen ari zen. Txano gorrotxok saski bat hartu zuen bere amonari eramateko. Saskian janaria, 2 aldizkari, ordenagailua eta DVD portatil bat zeuden amonak ez aspertzeko. Basoan zegoenean, Otsoak Txano gorrotxoren atzetikan agertu zen saskian eramaten zituen gauzak lapurtzeko. Ah, lagundu mesedez! Esan zuen Txano gorrotxok. Ez duzu egingo! Esan zuen Otsoak. Baina Txano gorrotxok askar amonaren etxean sartu zen Otsoak ez harrapatzeko. Bapatean Otsoak leihotik sartu zen. Au! Amonak lurra garbitzen ari zen eta Otsoak erori zen. Entzun zen basosoan. Amonak Otsoari pistolarekin hil zuen.